Dira betiko gara jonenak. Azken finean gizaki hutsa gara. Barearen ostean datore kaitza. Uda berririk ez guretzat. Bai, zindagizut, ez dizudala inoiz gezurrik esan eta zaude ziur, ezin izango zaitu dalaztu inoiz. Aitortzen dut, izan zarela ere bizitzaren onena, baina orain, baitialen baino den aska gaitezan. Adia pirata! Gaur abenduak 3 Euskararen nazioarteko eguna ospatzen dugu nun, hemen eta orain. Orain azten da gaurko RH positiboa. Guazen!